eskuartean daukadan diskoa Zea Maizi buruz hitz egin behar dugu gaur, disko hauek protagonista eta susteneko musika Jora Errenteria Arratsaldeon. Ze ondo etortzari lan zauzie? Ondo. Iñaki Mazpiti Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze asteburu indartsua pasata gero zatoztien, hauza gora? Eta urrengoa be potente dator. Hasi dalako ja, martxa. Amargarren diskoa ja, Aiora? Bai, estudioko 9. da 10. diskoa, 22 urtetan. Ostra, oso ondo. Ez gendun espero be onaino heldutea eta begiratu, badabiz. Eta gainera esango nuke, 22 urte, azten joan dan, apurtxo bedurretan egon gara, azten joan dan taldea, eta batez eta egin diozue disko barrian horri gorazarre bai, laukotea, hasierako laukotie, eta 22 urte pasata, hasierako laukote horrek jarraitzen du, eta talde izaera hori, eta talde izaten jarraitzen du Zea Maizek. Bai, horretan gabiltz egunero... Bueno, a ber, azkenean bikote bat moduan da, eta holan mantentzen saiatzen gara, eta bueno, gauza da, danak batera egin behar dugula, eta ados egon behar garela gauzatan eta denboratan. Hori da garrantzitsune azken baten, erritmoa berdina izan behar da laurona. Igual bat kantzatuago dago eta beste batek tiratzen du pizkatxu bat, hori beti hori bikoteetan ere hori egiten da, ez? Batzuk aurrera doaz eta besteak atzetik. Eta hori da mantendu izan duguna, baina pentsa, igual adibidez pitita biok erritmo bat daukagu eta zierrek beste bat, horrek ez da funtzionatzen. Orduan apurtu biko zan, ez? Gu saiatu gara beti, erritmo bardina mantentzen lauron artean, aurrera egiteko, batera aurrera egiteko, ez? Ez dago formula berezien bat, baina, bueno, gu saiatu egin gara, astiro, mantentzen, hori taldearen berotasune, justo ez jaiztearena, eta hori esan da bena Jorak, batzuk bultzatzen, beste batzutan frenua jartzen, eta uste dut azkenian be sorte galante eduki dugula. Halere, evoluzioan danok bat be bai, txipe bardinarekin azken urtietan Zea Maiz izaten jarraitzen du Zea Maizek, baina Zea Maizen musikan evoluzio bat eta aldaketa bat igartzen da be bai. Bai, beti egon da, zio zer. Hasieratik, lehenengo eta behin ikasten goaz, eta ja igerri behar dira horreko 22 urtetan, ziozetan igerri behar dira, ez? Eta gero be bai, entzuten dugu musikak ere hori aldatu egiten gaitu, eta gero azkenengo disko hau be bai, lokalean egin danez batez be, lauron artean ados ipintea errezagoa da. Ataratzen da, lokaletik ataratzen dana, berez, orduan laurok posik bagauz egindako gauzakin eta emozionatu egiten bagara, horrek jarraitzen dago aurrera, hori beti izan da, nire uste Zea Maizek egin dagoana, ez? Lokalean batu eta emozio hau egiten bagara besti bategaz, horregaz jarraitzen dugu aurrera, ez? Eta honetan ere holan izan da. Emozio hori atera, ze gordetzen dugu, atera horrek? Bai, justo azken boladan ni ez naz konturatu, baina beti atera erabiltzen dugu edo zertarako. Eta, atera, Berba hona da, gauzi askotarako balio. Bai, baina justo nola izenpetu egin dugu gure diskoa atera, orain beti zenbat aldiz erabiltzen dudan atera hitza, ez? Eta, urten zan handik eta batean, ideia ona, eta gero borobildu egin genuen, atera, hori zeintzu guztitan, atera, publikatzera, barrutik kanpora, Euskal Herritik kanpora, azken batean, zuke maitatzen dozun guztia, kanporatzea eta konpartitzea batez be. Atzerrian zuzenekueri buruz hitz egingo dugu, Bartzelonan egon barri, asteburuen, esan duguna indartsu egon zaretela, Bartzelonan joten egon, gero Altsasuko Gaztien aldeko ekitaldi baten egon zinen be bai, Berritxarraken azken kontzertuen be bai, gehiago egon zen, izan zen justo eguaztenan egon ginen bizipozan presentazioan, gero hurrengo kunean Bartzelonan joan ginen promoa egiteko eta hori danaz, barikuen jo, gero zapatuen buelta hau, Uopen egon ginen jotzen ere bai. Ametxe Bilbon, Euskaldunan. Joan ginen Berritxarrak ikustera, eta gero hurrengo kogunean Altsasun. Hori izan zen gure asteburu megapotentea.
Bai, eta, ostra... Atera, etxetik atera, Eta dana oso ondo aterazan, eta pozik eta bentsa bizirik. Bai. Bartzelonan, Madrilen, esan nahi dudalako, Berlin, Paris, kanpoen kontzertu batzuk badituzue, Euskal Herrian, Espainiako leku askotan bebai, apurtu bat hasi da? Zea maiz ateratzen bebai? Bai, bueno, aurretik be ateratzen ginen zentzu horretan, ez da bakarrik... Ezagun egiten ez dakizelan esan, hasi zari pisuren bat hartzen etxien argireu baietz? Bai. Etxetik kanpo bebai? Pizkanaka. Gero eta ezagunagoak gara, gainera, bueno, azkenean pasan urtean festival batzuk egin genituen estatu mailan, darduan festivalek ekartzen duten gauza bat da, zure izena pilo bat karteletan, leku ezberdinetan ateratzen dela, ez? Darduan hasi da, gure izena gutxi gora bera entzuten. Ezagun estatu mailan oraindik eskara, leku batzuetan bai, baina oso leku txikitan, baina horretan gabiz, ez? Azkenean, hori, ateratzen. Musikari dedikatzen, energia asko zuek? Beti da ni dedikatzen, baina beste gauze batzuekin tartekatuz. Hori da. Claro, gu oso musikariak izan gara, aldo guzan konkortzertu guztiak ikusten dugu, aldo musika gehien kontsumitzen dugu, baina hori, Asierrek esaten zuen bezala, beste hobi bat daukagu, eta hobi horrek jaten ematen digu, dala gure lana, ez? Eta guk nahi dugula, gu bizi gara musikaz ez baina, hobi bat daukagu eta hobi horrek ematen digu jaten. Apustuak egiteko, Arkaitzkanok egin du horrelako gogoeta egunetan berritxarraken agurra dela eta honelako gogoeta interesgarri asko egin ditu horretako bat, Zek ekarri du berritxarraken nazioarteko hori? Azkanien dedikatzi horretara, edo horretara dedikatziek eskatzen da, azkanien iruditzen zait, apustua egiten mozu, egin behar dela lan asko dagoen atzien, apustua zeure musikarekiko, zuen talde oso talde zendu da, oso musika hona egiten duzue, nahi dut esan, Amerikanpora altzarien mugitu egiten duzuenarekin, hor badago bai gogoeta bat, ezta? Bai, mugitu geinke, eta, azkenean musikaz berez, segun bizi algara, baina gu ontze momentuan libre gauza edo zer gauza egiteko, zeo zerri ezetxa eman nahi badiogu, ematen diogu. Ze ez daukagu behar izan hori, azkenean honetara dedikatzen bazauz, egon bizara denbora guztian ataratzen diren gauza guztiak egiten. Ez dagoelako beste erremedio horik, ez? Eta orain libre gauz horretan. Eta beste aldetik, justo ateratzen dugun guztia beti inbertiten dugu zea maizeki. Orduan, justo grabazioetan, ez dugu erreparatzen besterik, justo zenbat dirue behar da hau egiteko, venga. Justo ateratako guztiarekin, zea maizekin egiten dugu. Eta horrela egin dugu hasieratik eta horrela gabiz. Eta bestela, egon beharko ginen, ataratako diru hori gure artean banatzen bizitzeko, eta ez genduke aukerarik izango olako disko bat ataratzeko. Autoko izpena, hau bai, era berezi baten, bai grabaketa, esan dugune, apurtxu bete ekoizle aukeratu duzuena, nasketak egiten be kanpuen egon zarete, apurtxu bete irudikapena daukate, 22 urte eta gero zeure bururi autopari txiki batzuk eman beharko. Aurretik be egin genduzan horre Dave euki gendun, Dave Allen euki gendun ekoizle moduan eta tipo oso ona da. Eta aurten, beste baten bila ibili ginen, momentu baten ez genekian kanpik baietxa esango zuen edo ezetxa, orduan Daveekin ere kontaktuan jarri ginen, eta berak esan zigun, ni jubilatu naiz, baina tipo honek ezetxa ematen badizue edo espadau egiten, nik egingo dizuet eta tranquil egon. Horretan gelditu ginen, berarekin por si acaso, botata ez gelditzeko. Baina kanpirekin kontaktuan jarri ginean, hasieratik super gustora hartu zuen proposamena, eta baietza eman zigun. Eta berak esan zuen, guk erabaten egiten genituela gauzak, eta berak nahi zuela dena aldatu, zeo zer desberdina nahi baduzue, gauzak aldatu behar dira, hori dekajon da, Beste urtetan ja nahiko eroso ibili gara, eta estudio berberan lan egin, justo data, justo oporrak egoten ziren momentuan, eta ez dakizer, etxetik hurbil, eta horre gauza berak emoztu nahi zuen dana. Zuek zarete kriston banda bat, eta urten behar zarete justo zuen eroso gunetik, eta
izan behar da horrela eta horrela. Handuan ingaret estoiotan aislatuta. Bai, nahi zuen, bapatean gutxienez 4-5 egun danak elkarrekin, baina bizitzen, ez bakarrik grabatzen eta, baizik eta gero, justo elkar bizitza hor 4-5 egunetan danak elkarrekin. Jorge Dressler, Natalia Lafourcade Vetusta Morlan ekoizle da, eta zuek esaten zabiltzena, ekoizle baten eskuetan jartzen zareten momentutik, bere esku jartzen zarete. Bai. Bueno, hasi... Ez erreza bez iruditzen zaite, zeuen musika eta zeuen baten-batek aldatu da baten-baten aginduetara geratzie, bai gero zemat eskertzen dan bai, beste baten eritziz ez da. Hortxe badau arriskua, baina izan like arriskua eta sorpresa, ez? Bestela, nahi badugu zerbait desberdina eta barria sortzea, behar dozu gauzak desberdinak kokatu, ez? Orduan, honegaz, lehenago grabatu genuen demo bat aurretik, eta pasatu genion, eta flipatu zuen demoarekin, zelako abestiak eta nola sonatzen zuen. Eta handik aurrera, demo hau abia puntu hartuta, monta dugu grabazio guztia. Talde sendo eta potente izatea, eta gero, konpoketa gitxi edo zerbait apur betor atontzeko, baina nahi zuen talde zuzenean bezalakue, justo diskuan agertzea. Gero, zuke pertsona batekin lan egiten dozu, orduan berarekin hitz egin lehike. Berak erabakitzen duen zerbait gustatzen ez bazaizu, azkenean zure diskoa da, hitz egiten duzu berarekin eta tratu batera heltzen zara. Ez, nik hau beltzek gure dut eta guk danok zuri ikusten dugu, ez? Hori ezin lehik esan, ze azkenean berak ere nahi duena da taldea posik egotea, ez? Orduan ez da egon momenturiko lan hau uste dugu ezin dugula egin, ez? Dana hitz egin da eta aurrera atara da. Ez dela bakarrik izan duzula bere eskuetan eta jazta, ahaztu egiten zarela, ez? Esan diazu, aiora, urte hauetan guztietan hasi zinetenetik orainera urte asko pasatu dira, gaur eguneko testu inguruen gauz, gaur eguneko taldiek entzuten ditugu, oinarri elektroniko hogezara urbildut egondalako zea maizazten urtietan, diskonetan bebai, baina apurtxo bete pitik esaten zuena bebai, talde izera gehiago agian grabatzerakoen bebai, zuzeneien oholtzaratzeko agian, gitarreru hau edo izan daitekena, eskertuko duzue, ez dakit, zuzenekoetara eskertzen dan, honela grabatu izan diskuen. Azkenean abesti guztiak badeki elektronikan bere puntua. Lokalean bertan egin dugu sintetizadore batekin, eta hori ere zuzenekoetan erabaten dugu, baina daude beste gauzatzuk grabatuta daudenak, aurreko diskoetan moduan, orduan oso pauso erreza egin jaku zuzenekoan jartzeanok abesti barriok, eta egin ditugun zuzenekoetan, eski oso ondo funtzionatzen dute gainera. Orduan, bai direla abesti oso zuzenak egiteko, errez egin jaku, eta gainera, azkenean aurreko diskoetatik eskarmentua daukagu hori teknologiakin pizkatzu bat ez gara oso espezialistak, baina bagabiltza. Abenduaren 20an, Kafantzokian, Bilbon etxien gongo zarete, ikusiko gara bertan. Repertorioa zer, disko barriari, promozio egin nahi duzu, disko barriari eman nahi diozue lekua kontzertuan, zelako kontzertua, zelako zuzenekuek die? Ia disko osoa egongo da. Eta, gero gure grategiz... Ezinbestekoak. Ia 2 orduko kontzertua izango da, eta hori da prestatuta dagoena. Hemetik aurrera gero, agian igual, iten dugu aurkezpenak eta igual antolatzen dugu beste era batera, baina orain arte horrela dauz. Diskotik 10 abesti doaz. Jamaikatik 10. Jamaika asko da, Ez bat, ez bi, ez hiru. Informazio horrian, hau irakurriko dizuet, Gorka Urbizuk idatzita, informazio horria, ez bat, ez bi, ez hiru, 11 kantu egin dituzte, aurreko dizkun bezema ziren, 15 edo? 15. Bai. Kantazko egiten dituzu, Bai, ez dakit. Aurrekoetan, izaten zen, Daivek eskatzen zigulako 14 izatea, da gero azkenean, aurrekoan grabatu 12 eta gero ateratzeko 10, baina batean dana grabatute eta ezin dozu abesti bat kanpoan ustea. Eta honetan esan gendun 10 abestiko disko bat gura dugu egin,
Baina, konturatu ginen zintzilik elditzen zala elkarreko disko horretan, eta nahi gendun gure diskoan... Nahi gendun gure diskoan egotea, bai. Bilduma horretan kaleratu zen dutena. Eta orduan grabau dugu barriro, eta sartu dugu diskoan, da orduan 11 dauz. Ederto, zintziliken ginda horrekin, sarriren disko liburu bikoitz horretan agertzen zen, bueno, Joseba Zerrenandiaren hitzak noski, ez zeuek eginda, hala ere esan duzue, aurrekoen irretian entzuten egon nintzen elkarrizketie, eroso sentitzen zaretela bai, salbuespenen bat bai, Maialen Lujanbioren letraren bat, sarridena kasunetan, baina oso zean maiz da dana, ez da? Aiora zeuzen zu, armarria egin eta hor sartzen dituzu letrak. Bai, hori izaten da nire tortura pertsonala, bai. Jo, azkenean beti izaten dutena, azkenean nien idazlea, eta ez daukat oiturarik idazteko. Enabil, normalean idazleak, egunero idazten dabe zerbait, daukie rutina bat hori egiteko, nik ez daukat ezer. Niri etortzen jata burura, jo, idazten hasi binaz, abestiak dauz, orduan azten az papelituakaz, da gauzak apuntau, dezagizer, anunzio batik, dezagizer doran ibiltzena, baina azkenengo momentuan. Orduan, karo, lehenengoko letra arte ibiltzena sufritzen, eta gero eta gehiago kostatzen jata. Bai, baina horretan oso gustora gelitu naz gero, Ariatik tiraka, klak. Bai, ze gainerako, klaro, eukibidea... Pena da bat batean, ja osatzea diskoarena, eta hortik jarraituz, seguruenez, egingo zenuke, ez dakit... Bai, fijo, baina itxi egiten dut. Gani ja bukatu dut, ez dut idaztiko gehiago. Orain 2 urte pasau bidira do pizkatxu bat gehiago, eta horretan ja sartuko naz barriro zerbilletak indalan apuntatzen. Baina orain, ez dut ikusten nire burua, idazten barriro. Pitik aipatutako greatest hits horiek batzuk badituzuelako, super greatest hits batzuk badituzue. Bada ziozelako langa bat, onelako superkanta bat ataratzie, edo ez, lasai eta diskuek eta momentuk eskatzen dauena? A ber, guk neguaien data atara gendunean, izan zen sekulako bombazoa, eta hori argi daukagu, guretzako neguaien data da temazo bat, eta asko disfrutatzen dugu jotzen, eta ikusten zelan jendeak flipatzen duen oraindik. Ze jendez berdinetara iritsi zineten, bai, pasada bat izan zen, baina, bueno, jarraitzen du, neguaien datak, funtzionatzen du mundu mailan azkenean, entzuten dauan edonorik, edonork, gustau egiten jako, ez? Eta, bueno, baina guk diskotik diskora argi daukagu, niretzako hori da temazo bat, baina baditugu askoz ere ez hobeagoak, baina bai nivel bardinera dauzenak, askoz gehiago. Orduan, horrek enau beldurtzen gauza da, lokalean benetan asetuta sentitzen bagara gu geu, aurrera. Pentsatzen ibili bagara, beste boom bat egitea, horrela atara esan, ez dugu prestatu. Eta horrela urten dire kukutza, elektrizitatea, negua joan data, eta pilo bat abesti orain oso ezagunak direnak. Izan da, justo lokalean bertan, guk egiten nahi duguna eta jakin duguna, eta horrela urten dire, ez da izan prestaturik atxetik zerbait topatzearren, baizik eta hori, kontzertu asko ikusi, musika asko entzun, eta handik nahia sartu hor barruan, eta gero lokalera nahia hori ateratzeko. Ze honak izan zari hasieratik. Orain urte asko ezetu, itxasoarekin, momentu baten rotulu baten ikusi nuelako, bi lehiaketa, urten berri zea maizek, bi lehiaketa garrantzitsu irebazi, eta ze musika hona egiten zenuten, ez talako ainerreza, urtiek pasata, benga gorko urbizu, halko nuke neupe idatzi gaino nuen, bai, seguru, pentsata bai. Zea maiz guztiak topa ditzazkezu lan berrian, estiloz berdinak gaitxik, urteek bakarrik ematen duen gehigarri berezi horrek bertsio betu bat dakarkigu. Bai, urtiek pasata sasoiz egonda eskertzen da urtiek aurrera zutie. Gauzak erraz ze hona hau, irteten direnaren sentsazio engainagarria. Gauze bat erreza dela, errez dile eta kantuek errez duzela, baina zaman lan dauen atzien, ezta? Bai. Errez egiteko gainera. Sentsazio hori emoteko. Bai, baina, hori azkenean hori da musikak daukana, ez? Azkenean Beatlesen edo zein abesti oso simple emoten duena horrek ere buelta asko dakaz eta pilo bat abesti aurretik horretara heltzeko, ez? Orduan lana badau, eta lanari buruz berak asko daki. Laro eta markadako rock alternatibo onena izan zen hor sasoi bet
oso gazte harrapatu gintuen, baina iruditzen zait, gure hizkuntzarekin bebai lotuta eta horrelako, bazituen horrelako zaugarri komun batzuk, 2000ko indie rock dantzagarri hori hartu duzuena bebai, eta esan duguna, 2000 hogeigarren urtien garaiki betute eta gaur eguneko esentzia mantenduz zea maiz. Atera tour! Asko, Bai, bueno. Oso ondo. Bueno, esan dugu, Kafantzokian Bilbon, abenduaren 20an, urtarrilen Paris, Amsterdam, Berlin, Zentral, urtarrilen 25an zehareto ederra dan, Iruñeko Zentral, da Baraba Donostin bebai, otsailaren 8an, etxetik gertu, Valladolizen gero, Jimmy Jassen Gasteizen, otsailak 15an, Ustaritzen Azpeitin, Salamankan, Madrilen, egongo da aukera, ateraz gozatzeko, eta gustora geratu zaretela, leku danatan esan da. Bai. Ez dakit uste, beti bardina esaten dugula. Baina gauze handia da. Baina egia da, oso gustora. Azkenean jo behitu Fortunekin dako diseinuakin bebai. Osea, eske benetan begiratzen duden bakotxean, ez dakit tatuatuko dodan edo ez, baina eske da oso pasada bat. Eta heldu jakuz viniloak gainera ere Durangoko azokarako, eta, bueno, pasote, hain tamaino handiakin eta gozada bat. Bueno, garai likido hauetan urbizuk esaten moduen taldearen sendotasuna eta zea maiz beti garantia bat ala, ez da, zea maizen disko hartu, eta zea maiz gustatzen zaigunok, gustatuko zaigu diskoet hori eskertzen da bai entzule moduen. Bueno, 11 kantu, atera honetan, Durangoko azokan zelan ez? Bai, Koien kale 58. Bakarrik Durangoko azokatik aurrera egongo da diskoa fisikoa salgai. Gero ja azokatik aurrera ja egongo da dendetan. Hori da, orain sareen bitartez entzun aldalako, baina diskoa eskuratzeko Durangon, eta handik aurrera dendatan bebai. Zea maiz aterarekin, kea entzungo dugu bideoklipa ederra bebai, Bai, gaizka beti lan ederra egiten dago. Bere eskuetan izten dugu dana eta berak egiten dago. Hau da bestia, eta berak asmatzen dago, así que ondo. Zer derra dan lagun honak. Hori da. Bizitzan, ez da. Ekipo potente eta galanta dekogu. Ederto, Piti eta Jora eskerrik asko etortziarren, kea, ez da? Bai. Kea, entzungo dugu? Aterako dugu, eskerrik asko, aterako dute kea, eta guretzat ze plazerregi esan, ahozzagon zuzeneko musika entzuten dugunien gustatu egiten zaigu, bete egiten digu gure musikariek egiten duten sortze lan honek, zenbat momentu atsegin usten dizkiguten euren diskoek euren lanek, eta orain egia esan, gure eskenatokira begiratu, eta Jora eta Piti guztie, ederra benetan, eskerrik asko, zea maiz. Oraingo geroa
amor.